Bueno, pues uste dut hau martxan dagoela jadanik, oso kerez panao retransmisioa zuzenean badoa, osea que ez dakit baten bat ikusten ari dan ala ez, baina baten bat urbildu bada retransmisioa ikustera, ba, Gabon, ongi etorri, ongi etorri, dakizuen moduan, retransmisio honetan egingo dugu, egun hauetan teknopataren txokoan martxan egin dugun galderakatea jokoaren sarien sosketa. Sariak bi izango dira, Nils USB eskumuturreko bat, bi eskumuturreko, barkatu, bat da gorria, zera, neurri txikikoa, gerriari buelta bakarra ematen diona, eta honek dauka USB-C motako konexioa, eta bestea berriz da berde kolorekoa, hemen ikusten duzuen hau, honek bi buelta ematen dizkio esku muturrari, eta honek dauka micro USB konektorea. Sosketan parte hartzeko egin behar zan, oso erreza zan, egun hauetan blogean egon diren galderei erantzun, eta galdera katea izan da, zuzen ere, egun bateko erantzuna zala urrengo eguneko galderaren abia puntua. Hainbat lagun hartu duzue parte, hemen erakutsiko dizuet, imaginatzen dut interesatuak begiratu duzuela honezkero ondo jasota zaudeten ala ez. Uste dut, distripu bat edo beste egon dala zerarekin. Jaso ditudan konfirmazio mezuekin, baina, bueno, finean uste dut dana jasota parte hartzaile guztiak egon zaudetela hemen jasota. Guztira, bat, bi, hiru, lau, bot, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11 parte hartzaile, 11 jokalari izan zarete joko honetan, eta hemen ikusten duzuen moduan, zertutako emandako erantzun zuzen bakoitzeko zenbaki bat daukazue zozketarako, bai? Hemen kasu batzuetan, ba, jende batek handituko, eta hori lapur bat, hogetik usteza zuen. Vale, hor zote guztiok, ez da? Bai. Ba, hori, jende batek, kasu honetan, ez dakit zenbat, @gmail.comek horrek erantzun zuzen bakarra eman du, eta beraz, zenbaki bakarra du zozketarako, bata, arkeztak izan bat gmail.comek 5 galderei zuzen erantzun die, eta beraz, 5 zenbaki eskain badu ekstra bat, nolabait, sari moduan, fideltasuna saritzeko, eta kasu hori da, 3 jokalarirena, arkau, gero, azten da beste bat, eta horrekin azten da beste bat, 3 horiek, hau txarte egin dut, 3 horiek 6 zenbakiok, eta 26 hau txari dagokio, eta ez xabiri. Bueno, 26 garren zenbakia erabiltzaile honi dagokio, bale? Azten gara ja zerekin. Azten gara ja tonguekin. Bueno, ba, ez daten nizuena. Ordu txikietan ibili nahi zego antolatzen, gaur egia esan nahiko aztelen gogorra izan da, eta buru bat negatuta nago, baina egin beharra zegoen, eta aurrera. Orduan, bi zenbaki aterako ditugu, eta zenbaki horiek izango dira, batetik 26ra, gogoratu 26 ez dagokiola Xabi honi, baizik eta aurretik dauen txa horri, eta zenbaki bakoitzaren jabeak eramango du sarietako bat, bai? Zenbakiak ateratzeko random number generator bilatu dut Googleen, eta nire harridurarako deskubritu dut random number generator bat daukala, alegia zenbaki aleatorioa generatzeko zerbitzu bat daukala Googleek berak egiten duela kalkulua. Hombre, ikuste dut arkakuso batu dala kanalera, kaixo, eta, bueno, ba hori, besterik gabe, bere alaziko gara zenbakiak ateratzen. Esan bezala, ba hori, batetik 26 da, aterako ditugu zenbakiak, 26 hau aterazkero, sariduna ez da Xabi hau, baizik eta aurretik dagoen txatarara
gmail.com, berak eukin dituelako 5 zenbakiak, eta bagoaz, lehenengo saria izango da, komentatu dugun moduan, Nils eskumuturreko simplea, oda eskumuturrari buelta bakarra ematen diona, USB-C konektorea daukana, vale? Eta horretarako, ointxe bertan aterako dut zenbakia, eta zenbaki hori izango da, hemen jarriko dugu gutxienekoa, bai, bat, gehienekoa 26, Googleen esku geratzen gara beraz, eta ia gertatzen den. Lehenengo zenbakiaren irabazlea, bat zenbakiko jokalaria, eta bat zenbakiko jokalaria da, aio ez daki zenbat, gmail.com. Bueno, e-mail bat bidaliko izut gero, zurekin kontaktuan jarri, eta saria bidaltzeko, bale? Zorionak, eta eskerrik asko parte hartzagatik, noski. Eta orain guazen bigarren sariarekin, bigarren saria, komentatu dugun moduan, beste eskumuturreko bat da, beste Nils eskumuturreko bat, kasu honetan berde kolorekoa eta eskumuturrari 2 buelta ematen dizkiona. Aurrekoan baten galdetzen zidan, ia posible zan hau lepoko moduan erabiltzea, behar bada oso lepoko txikia baldin baukazu, edo ume batentzako izan liteke, ni saiatu nintzen neure lepoan jartzen eta ez ez du ematen buelta oso emateko lepoari, vale? Orduan, bueno, hemen berriro torriko gara random number generator horretara, berriro jarriko du hemen bat, eta gehienezkoa 26, zenbakia sortu, eta 22 garren zenbakiak edo 22 garren zenbakiaren jabeak eramango du bigarren hau. Eta 22 garren zenbakiaren jabea da txastakizen bat abildua gmail.com hemen dago, bai, ez da ikusten duzuen. Bueno, esan dakoa, zuri ere, zorionak, eta mila esker parte hartzagatik, eta bera bidaliko izut email bat, kontaktuan jartzeko eta saria bidaltzeko, bale? Beste guztioi publiko moduan zauden arkakus hori barne, pues mila esker parte hartzagatik, gozada bat da esan joko hauen parte, zuekin partekatzea, eta apuru bat aste honetan zuek apuru bat txoratu eta ebiltzea galderekin eta erantzunak asmatzen eta bar, saiatuko naiz albezain laster beste sariren bat zertzen, beste sariren bat lortzen eta beste joko bat montatzen, eta laburpena, oitxe, aio ez dakizen bat, abildua gmail.com, horrek irabazi du pultsera txikia, eta ez dakizen bat, abildua gmail.com, horrek eraman du pultsera handia. Esan dakoa, mila esker guztioi hartagatik, parte hartzeagatik, estrato bati mila esker zuzenean jarraitzeagatik, eta aurren arte, bale? Venga, mila esker parte hartzeagatik. Agur, noa, faltzera, goazetuta nago. Agur.